Bueno, aurtengoan ere hemen elkartzeko izen dugu Pirenaika arrazan inguruen. Aurtengoan ere ferie ederratra da, hazienda pixka gutixago, baino ikusten duzen bezala Elizondoko plaza hontan sortzen den estampak ez du prezioik. Egun asteburu ederra indu naiz eta eguraldien iragarpenak ez hain onak izen. Hortzileria jendean dana bildu zen haziendan deskargan. Hor susto txarren bat ere eraman ginen, baina bueno, dena ongi atrazen. Atzokoan ere salbatu ginen egune, azkenean eguraldi ez zuten sobera ona ematen, baina iduri du nolabait pasten denan kontrakoa pastu zela. Belatetik unen normalian denbora txarra izeten dugu eta aratona, baina asteburu honten kontrakoa pastu de eta ongi. Sari banaketa arras ongi gantzen, epaileek lana arras ongi intzutela iduri du, jendeak konten da gorokorrian. Eta gero afari batekin akitu ginoen egune. Nekazari guztiek, antolatzaileak, parte hartzaileak laguntzen ibiltzen direnak elkartu ginen afaltzeko. Eta gorkoan ja ondarre egune. Orain sari banaketa izin de eguerdien, subasta ere eginen da, eta orain Zigako eskolakoak hasi dire aratxe dastaketakin. Eta nada, ja helduen urtekoan pentsatzen, helduen urtekoa antolatzeko gogoz, eta berriz ere hemen elkartzeko esperantzakin, eta jende gehiago animetzen den behiak hartzera, eta iazko zenbakietara edo gehiagorare gaten garen. Orden hoxe, esker mile hurbildu zaten guztiei, esker mile feria hontan lagundu duzen guztiei ere bai, eta eskerrak man abeltzainen izenean, aspinan izenean, baztangu dalai ere. Zazkenean beragabe ezinezko izintzen feria baintzin eta atratzea, sinesten du dalak feria hontan, sinesten du ze importantea den abeltzainen dako, baztandarren dako, eta baita Pirenaika munduen nahi garen guztien dako feria hau, eta hoxe esker mile, eta helduen urtean ere berriz hemen kusko garenan esperantzakin. Sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. Doinu bihurtulik
zaudela neska hauen bihotzean, eguzkia itxasoan itzaltzen den bakoitzean. Kontatu, asteburuan ze izan den hemen eta nola joan den asteburua. Bueno, ostelean torri zen begienak. Ostelea, eguarditik hasita, atxea biztertean, eta denbora ezagule lan du, beti huria. Ez da lehenengo urtia ez, uriak itokatzen zaizuela behintzat. Bai, izan du lehen hori huria. Ikusten da, bertzeurtetan baino azenda gutxiago badela, ez? Bai. Hau, hemengo lerro falta da. Eta hori uriagatik edo zergatik izan dela uste duzu? Bai. Eldorteko sistema nahi du bizkia kanbieto. Eldortean hor korrale egin bertu eta korraletan nahi duenak garen migetxoak eagusteko, kazalto korralean egote korrale barnean egoteko kieto. Bai. Eta zu adina baduzu eta nola ikusten duzu orain gaur egungo gazteria animatua dago honetan segitzen edo ez? Ez soberek. Gehixo behazten izan, soberek. Behazten launtza gehiago izan.
Holte sobre llega alemán. Szeman.
batek maitasun historioak, ganbara ertzean emandako musuak, haiek bai ziren onak ta betikoak, betirako irauten zuelako shoak, ez dute zer ikusirik gaur egungoak, haizeak eramandako maitasun hitzak, diruak elkartzen dituen naufragoak, itsasoak banatzen dituen bizitzak. Guztiari, sari baneketarekin hasiko gara, aintzinetik erranez, eskerra honitz, etorri zaten guztioi, behia behar ditugu, baina ikusleak ere bai, beraz, zuen ere txalo bero bat, etorri zetalako. Nola ez, urtetik urtera, onara etortzen diren abeltzainak, Euskal Herri osotikan, aurtengoan Arabatik ez da inor hurbildu, baina espero ondorengo urte batean baietz, hala izango dela. Haien lana eskertu behar da eta onaraino ekartzea eta hemen asteburu bat pasatzea ere bai. Eta nola ez, hau antolatu eta antolatzeko diru laguntza ematen duten patrozinade Done Guziari, Nafarroko gobernuan, eta antolatzaile nagusi bazala Aspina eta Baztango udalari. Sari banaketarekin hasiko gara ba. Oharba bakarrik prest egona jaso behar duzuenak, badakizue jaso behar duzuela ze seziotan diren eta beraz prest egon. Hasiko gara lehen da biziko saila, emeak, aretze emeak, 8 eta 12 hilabetera bitarteko emea hoieba. Bosgarren premiotik hasiko erat, denak dituzte 5 premio, batzotan 6 ere bai. Bosgarren premioan, Aitor Arana Barrena Arrasatekoa. Aitor Arana. Lehendabiziko saio honetan sariak emango ditu Baztango udaleko alkatea den Fernando Amustegi. Laugarren lekuan Javier Iraitzoz Ibarrola, Azozekoa, Nafarra. Javier Iraitzoz Ibarrola. Hirugarren saria, Jon Pello Francisco Enea Buldain. Jon Pello, hau zakio ziur, Jon Pello lehen edo, ondorengoa izango da, pentsatzen dut. Hoire beharra dugu, txikia behar ditugu, gaztea behar ditugu, etorkizunari begira. Bigarren saria, Angel Michelena Iparrea, Irunitarra. Angel Michelena Iparrea. Eta saio honetan, 8tik 12 hilabeteko tarteko saio honetan irabazlea Arbaiza Nahiak, Orozkokoa, Bizkaitarra. Goratu, 5. sariak eta 4. garaikurra dutela bakarrik eta 3. 50 euro eta garaikorra, 2. 70 euro eta garaikorra eta lehen saria 80 euro eta garaikorra.
Segitzen dugu entzainerat, 12 hilabetetik 18 hilabetera. Bitarteko emeak. Saria banatuko ditu Nafarroko Gobernuko Abeltzaintza Departamentuko Agustin Pobladorrek. 5. saria, Jon Pello Francisco Enea, Baltarroskoa. Lehen ez dut erranua, Baltarrosekoa. Beñatu izena motikoa. 4. saria, Dolaetxe elkartea, Oñatiarra. Oñatitik etorrita, Dolaetxe elkartea. 4. saria. 3. Juan José Iñarrea Rekarte, Ratzuarra. Juan José Iñarrea, Aztandarra, hemen. 2. saria, Javier Iraizoz Ibarrola, Azozekoa. Javier Iraizoz Ibarrola. Eta lehen saria, Josu Oskiz Subiza, Olauekoa. Josu Oskiz Subiza. Hirugarren sekzioan, 18 hilabetetik 24 hilabetera. Urte bat erditik 2 urteko tartean, saria banatuko ditu Aspina elkarteko Patxi Aranguren ere, eta Patxi. 5. saria, Ricardo Palacios Andueza, Lakuntzarra, Sakanatik. 4. saria, Josu Ostiz Subiza, Olaguekoa. Josu Ostiz Subiza. 3. postuan, Juan Antonio Ustarroz Aizpun, Xenoxengoa, Nafarra. 2. saria, Aitor Arana Barrena, Arrasatikoa. Aitor Arana Barrena. Eta lehen postuan, Jonkoldo Bikandi Bildosola, Jurretarra, Bizkaitarra. Jonkoldo Bikandi Bildosola, eski ezaguna du hemen. Espaldik urtitan hemen egote baita. Gainera normalian beti, holtza gainean. Horixek sekzionetan, urreko sekzioa, 2 urtetik 3 urterat bitarteko emeak, Fermin Barazabal, Baztango nekazaria, ez dakit nekazari hoi arran, nekazari oraindik, hainbat lan egin duena gaurko edo aste bukaera honetako hau antolatzeko eta hainbat urtetan, berak banatuko ditu sariak. 5. postuan, Juan José Iñarrea Rekarte Erratzuarra. Azkenean sariak jasotzera familikoak eta ingurukak etortzen dira, beraz. 4. saria, Juan Antonio Ustarroz Aizpun, Xenoxengoa. Juan Antonio Ustarroz Aizpun.
Hirugarren saria, Angel Michelena Iparrea, Irunitarra. Bigarren saria, Aitor Arana Barrena. Arraseteko negazari gaztea, abeltzain gaztea. Eta irabazlea lehen postuan Jaunkoldo Bikandi Bildosola, Lurretarra. Ondoren, bosgarren sekzioa, 3 urtetik 4 urtera bitarteko behiak. Saria banatuko ditu, Baztango udaleko zinegotzi den Florentino Goñiz. Bosgarren saria, Juan Luis Irazola Fundazuri, Maiabiarra, Bizkaitarra. Juan Luis Irazola. Laugarren, Gil Goienetxe Agirre, Arizkondarra. Hirugarren saria, Juan Antonio Ustarroz Aizpun, Senosiengoa. Bigarren saria, oratu 3 eta 4 urte tarteko behiak. Bigarren saria, Josu Ostiz Zubiza, Olaguekoa. Eta irabazlea, jadanik bidea ongi ikasi daukena, Jaunkoldo Bikandi Bildosola, Lurretarra. Eta hemendik goiti izango die sari bereziak ere, produzio mailan onena direla, adin honetan, bat aldiz hogeien umatu direnak eta produzioan onenak izan du direnak. Onena izan du da Juan Luis Irazola Fundazuriren behia. 3 urtetik 4 urtera, ume alderik gehien izan duen produktora edo behia. Maiabiarra. Mazen segi poliki, bisi, baina poliki. 6. sekzionia, 4 urtetik 6 urtetara bitarteko behiak, Pienso San Cristobalko ordezkaria, gure urtero hemen bere soix batzuk ematen ditugunak, datorren urtean gehiago igual. Carlos Miranda, emango ditu sariak. 5. saria, Gil Goienetxe Agirre, Arizkondarra. Laugarren postuan, Juan Antonio Ustarroz Aizpun, Senosiengoa. Hirugarren postuan, Aitor Arana
Barrena, Arrasatekoa. Gipuzkoatikan, 3. postua. Bigarren postuan, Arbaiza Anaiak, Orozkoarrak, Bizkaitarrak. Eta lehen saria, 4 urtetik 6 urterako bitarteko behietan, Jon Kollo, Bikandi, Bildosola, Jurretarra. Saio honetan, produkzio honeneko behiak 2 dira, eta horiek lehen errandu mazala berdin, umealdirik gehien izan dituzten behiak dira, eta horiek dira Jon Kollo, Bikandi, Bildosola, eta bile batera etorri, Arbaiza Anaiak. Arbaiza Anaiak ere etorri gora. Hortzen bi produzio aldetikan behiarik mamitsuenak izango dira. 7. sekzioan 6 eta 8 urte bitarteko behiak dira, sariak banatuko ditu Iraizozko Lorentxo Jatetxeko edo Ostaleko nagusiak, Lorentxo berak. Lorentxo Iraizoz, barkatu, ez Iraizozekoa. Lorentxo Iraizoz. Bosgarren postuan, Urko Paguaga Leturiondo, Markinarra, Markina Xemenikoa. Bizkaitarra. Laugarren saria, Arbaiza Anaiak, Orozkoarrak. Hirugarren saria, Bortzida, Berara, Jose Antonio Igoa Etxebeste. Hirugarren saria. Bigarren saria oraingoan lehenbizikoa ez, bigarrena. Jon Kollo, Bikandi, Bildosola, Jurretarra. Eta lehen saria, Juan Jose Iñarrea Rekarte, Erratzuarra. 6 eta 8 urteko behiak, bitarteko behiak. Ari gara, pixkanaka hurbiltzen bukaerara, 8. atalean 8 urtetik 12 urte bitarteko behiak, Zederna Garalurko Izaskun Abril, Izaskun? Barkatu bai, aztu zait, sari berezia 7. atalean, azkenean nahizten gara baita ere. Produkzio mailan behiarik onena 6 urtetik 8 urterako tartean, Juan Luis Irazola Fundazuri Mailabierra. Juan Luis Irazola. Ondoreko atala, 8 urtetik 12 urterako bitarteko behiak, Zederna Garalurreko Izaskun Abril teknikariak emango ditu sariak. Eta
Bosgarren postuan, Urko Pagoga Leturiondo, Markinarra, Markina Semenekoa. Laugarren postuan, Aitor Arana Barrena, Arrasatekoa. Aitor Arana Barrena. Hirugarren postuan, Josu Ostiz Zubiza, Olaguekoa. Bigarren postua, Jonkonlo Ikandi Bildosola, Jurretarra. Eta lehen saria, Juan Antonio Ustarroz Aizpun, Senosiengoa, Navarra. Juan Antonio Ustarroz Aizpun. Eta sekzionetan behiarik onena produzio mailan, Jon Pello Francisco Enea Buldain, Luzairekoa, Balkarrosekoa, automatiko. Hori, makila eta guzi, Bederatzigarren atalan, 12 urtetik gorako behiak. Ja, erraten aldugu behi zarrak direla horiek. 12 urtetik gorakoak. 5. postuan, Ibai Alberdi Jorge. Atxabaletakoa, Aretxabaletakoa. Apai, barkatu, ez dut aurkeztu sari emailea. Bilares, barkatu, Da, Bilares jauna, hainbat urtetan ere guri laguntzen aritzen dena eta pentsatzen du segituko dudare laguntzen. Laugarren saria, Juan Jose Iñarrea Rekarte, Erratzuarra. Hirugarren sarian, Josu Ostiz Zubiza, Olaguerra. Beti politizaten da, abentzaina baino, makila handiago izatea, horrek haunitzarra nahi du. Bigarren saria, Juan Antonio Ustarroz Aizpun Senosiengoa. Eta lehen saria, 12 urtetik gorako behietan, Arbaizanaiak, Orozko, Bizkaia. Eta produzioan, atal honetan, produziorik behiarik, produzio mailan onena dena, Garikoiz Nazabal Etxabe, Zaldibiarra, Gipuzkoakoa. Garikoiz Nazabal Etxabe. Hamargarren sekzioan, 12 hilabetera bitarteko sesenkoak,
Arrak, Fernando Agustegi, Gaztan udaleko alkateak, banatuko ditu sariak. 5. postuan, Josu Ostiz Zubiza, Lau Gerra. Josu Ostiz Zubiza. Laugarren postuan, Aitor Arana Barrena. Arrasatekoa. Hirugarren postuan, Luzaideko Jonpello Francisco Enea Buldain. Gustora da juteikoa. Bigarren saria, Arbaiza Anaiak, Orozkoarra. Eta lehen saria, Jon Konlo Bikandi Bildosola, Jurretarra. Horatu, 12 hilabete bitarteko, urtean azpiko sesena. 11. atalean, urte batetik 2 urte tarteko sesenkoak. 5. postuan, Juan Luis Irazola Fundazori, Mailabierra. Sari ematen Agustin Poblador, Agustin, barkatu, Nafar Gobernoko Abeltzain Departamentuko ordezkaria, Agustin Poblador. 4. postuan, Javier Iraizoz Ibarrola, Azozekoa. Hirugarren saria, Urko Paguaga Leturiondo, Martina Semeñegoa. Bigarren postuan, Juan Antonio Ustarro Zaizpun, Senoseingoa. Eta saionetan irabazlea, bastandar bat, Iruritako Angel Michelena Iparrea. Angel Michelena Iparrea, irabazle. Urte batetik 2 urteko tarteko sesengoetan. Ondorengo atala, 2 urtetik 4 urte bitarteko sesenkoak, Florentino Bastan udaleko zinegotziak banatuko ditu Florentino Goñik, sari horiek, eta 5. postuan. 5. postuan, Gil Goienetxe Agirre Arizkondarra. Laugarren postuan, Garikoitz Nazabal Etxabe Zaldibierra.
Hirugarren postuan, Juan Luis Irazola Fundazuri Mallabierra. Juan Luis Irazola, ole. Bigarren postuan, Jon Konlo Bikandi Bildosola Jorretarra. Eta irabazlea Juan Antonio Ustarro Zaizpun Senosiendarra. Guazen ja, 13. atala da, 4 urtetik gorako diren xexen guztiak, 4 urte baino zarragoak. Honetan, 4 zezen bakar izan ditugu, lehiaketametan eta saria banatuko ditu Fernando, azkenak Fernando, Fernando Bastango alkateak, eta 4. saria Juan Jose Inarrea Rekarte Erratzukoa. Hirugarrena Ricardo Palacio Santueza Lakuntzarra. Bigarren saria Aitor Arana Barrena Arrasateko abeltzainak. Eta irabazlea Javier Iraizoz Ibarrola Azotzekoa. Berak Lorentxo berak hartuko du saria. Javier Iraizoz Ibarrola Azotzeko. Ondoren badire sari berezi batzuk, animali bakoitzan izateko formak eta hola, eta horiek ni baino haunitzez ere hobekio aurkeztuko dituzte, zertan diren Patxi Aranguren eta Álvaro Gardek, biek. Biek aritu dira hor plazan lehiaketan aurkezpen lanak eta egiten, eta eurek azalduko dituzte sari horien zertan diren saien. Bueno, egun ondenei eta lehenbiziko lan eskermile urbildu zaten guztiei, bai abeltzei eta bai ikusle ere. Jose Luke erran bezala azkenean feria hauetzen posible izin ikuslei gabe. Bueno, falta diren sariek manetuko sari hauek berexiek dire, ze azkenean Pirenaika arrazan badire kusten ez diren gauz batzuk ere baloratu behar direnak. Hasiko gara, nik uste dei Pirenaiketan ez daugarrik importantiena denakin eta hori burue da. Azkenean denei behi Pirenaika batei behiretzen diogunean, lehenbizko lana burure gaten zaiku bizte. Decía que la mayor característica de una vaca pirenaica es la cabeza, porque cuando le miramos a una vaca pirenaica siempre los ojos se nos van a la cabeza de esa vaca. Entonces, el premio a la mejor cabeza, buruiko berenan sarie, bastandara den Gil Goyenetxek eramandu, Gil Urbildu, eta sarie emandu Fermin Barazabalek.
Gainera, gure gibelian dagoen behioi, kartelian dagoen behia printzesa, duela urte haunit plazan egoten zen behia, etxe bereko behia da. Orden, maten du raza mantentzen dela eta lanian ongi direla. Decía que la vaca que tenemos justo detrás nuestra es una vaca de la misma casa, princesa, que solía venir a la plaza todos los años. Entonces parece que están trabajando bien en esa casa. Bueno, bigarren sari berexie inseminazio artifizialeko zezenik hoberena handako izinde, será para el mejor toro de inseminación artificial. Eta hoi, Ricardo Palacios endako, lakuntzarra. Sari emanen du Izaskun Abril. Kasu hontan inseminazio artifizialakin saritu nahi dena pixke da, urte hauetan inden evoluzioa arrazan hobekuntzan. Azkenean aspinako naspi sortu zenean arraza hobetzeko arrazakin lanian aitzeko izan da, eta pixket lan hori ere baloratu nahi den. Orden sari horren zergati hemendik heldu den. Inseminazio artifizialeko urruxiko berena, Juan Antonio Ustarroz Aizpungua, Senosiaiko. Eta sari emanen du Jose Lurretegi, udaleko zinegotzi. Lehen erran bezala, badire gauz betzuk usten ez direnak, eta horiek indize genetikoak dire. Horiek ere baloratu beharreko zerbait. Kasu honetan, indize genetiko hoberenak dituen arra, el mejor toro con índices genéticos es para Aitor Arana. Eta sari emanen du Santiago Villares. Eta indize genetiko berena dituen urruxe, kasu honetan, Jon Pello Francisco Enea. La mejor hembra con los índices genéticos es para Jon Pello Francisco Enea, que le dará el premio Lorencho. Aupa Beñat. Fuerte, fuerte. Bueno, Beñat, posi. Beñat. Posi. Bueno, ahora pasamos al baztan. Lehiaketa hau baztanen iten denez eta baztanek esfortzu iten denez lehiaketa baintzinetarratzeko nolabait baztandarrei ere saritu bertzaile pixket bertako presentzia. Aurten gutxiago dire, elden urtean baten bat gehiago animetzen zaikun baztandik. Decía que como esta feria se hace en Baztán y Baztán hace un esfuerzo por hacer la feria aquí, pues hay que premiar un poco al Baztán y a los ganaderos de aquí. Entonces, el mejor macho de Baztán es de Ángel Michelena y Parrea. Eta sari emanen du Florentino Goñik, Baztango zinegotzi. Eta Baztango urruxiko berena, la mejor hembra de Baztán, Juan José Iñarrea Rekarten Beia, erratzukoa. Eta sari emanen du Fernando Ambustegi alkatea. Lehen erramezale inseminazio artifizialan erabilerare saritu behar da. Azkenean hor lan bat iten baldin bada, esfortzu iten bada, eta gainera hobekuntza eman direla ikusite, saritu behar da. Decía que hay que premiar también la utilización de la inseminación artificial, porque al final si se trabaja un poco en eso y en la mejora de los toros hay que premiar a la utilización también. Y hay una granja que utiliza el 100% del semen de la inseminación artificial, es decir, no tienen toros en la explotación. Y esa ganadería es de hermanos Íñiguez de Zudaire, que inseminan el 100% de las vacas y tienen 220 vacas. Berrehun eta hogei behiekin.
Orduen Hermanos Iñiguez hurbildu eta Carlosek manendu sari. Agustin, barkatu. Eta behietan, ugalkortasun hoberena duen behia iman zaio. Baina kasu honetan, ugalkortasun hoberena duen ganadutegei manin zaio. Se premiará también la fertilidad de la explotación, que tienen 160 vacas con un intervalo de partos de 374 días y con 160 vacas una media de 177 terneros. Ya es decir, entonces, un gran aplauso para Hermanos Osés Arza, para la ganadería, que entregará el premio Carlos Miranda, de Los Piensos San Cristóbal. Y para terminar ya con los premios, Carmen, de Ternera de Navarra, entregará 2 premios a 2 ganaderías. Una de ellas, hoietako bat, Berroetakoa dena, SC Etxenike Juana Mari Maritorena L. Orduen... Berrogeita Mabot canales registrados, 55 canales registrados y el 93% E+U. Orduen zorionak indako lanangatik. Eta hoietako beste, el siguiente es SC Juan Pérez Mandalen Elías y Ángel de Garralda, 42 canales registrados y el 90% de E+U. Orduen txalo bero bat hauendako ere.